La Diputación insiste en proyectos que no responden a los intereses de las personas que vivimos en Vizcaya. Esos 200 millones de euros más que van a invertir en la Supersur son un claro ejemplo de ello. 200 millones de euros que hay que sumar a los 1.000 millones que costó una infraestructura que casi nadie utiliza. Y mientras, comarcas como la de Busturialdea quedan abandonadas, sin proyecto y con una política de promesas electorales que luego quedan olvidadas en algún cajón. Ondo dakizue, azken urteotan berme hori egindako promesa asko, egon diezala, eta gainera promesa horiek guztiek etorten direz maketa eta infografia txukunetan. Baina non geratu direz promesa guzti horiek? Helburu bikoitza da nirie. Alde batetik, herritarrei kalitatezko zerbitzuek eskaintzie. Eta beste aldetik, idurre eta berantaldie utzitako testigue bikaintasunez erutie. Proiektu estrategiko importantie dakoguz eskuartien. Udale referentie gara eta maila horretan jarraitu behar dugu. Eta kultura partartzaien egindako aleginetan frutuek batu behar dituguz. Ideiak superargi dakoguz. Hobetzeko gogue eta ilusinu be ez da faltako. Eta egiteko moduek oso garrantzitsuk diez. Eraginkorrak izateko administrazio eta herrizen arteko interakzioe da landu behar dana. Harremana hartu eta eman. Ikusi dugu komunikazioe eta gardentasun ere oinarrizko dizela kultura parte hartzaile horretan. Eta beti dinot barrine, bermio, hau herrize pilo bat emondozt. Da hori neu voltatu nahi dut herrizeri. Ilusinuez, lan egintze, zeuekaz, herritarrakaz eta herrizentzako. Mil esker eta aurrera.